zure bizitzakin zerbait egiten dezten, Bueno, para ser tía... No puedes ser un poco más normal. A ver si haces algo con tu vida. Piten de Basque. Puto mono! Negarrik ezin, Sartu mobidetan, paso eta jazta. Y ahora le van las tías. Feñán. Feminazi. Zeitzezu lagun doiki. Cobrando 1000 euros y se quejan, tía. Depilatu adi. No te metas en mis vidas. Qué asco y oye el besamen. Marica. Gizena zaude. Hombre, ¿pero te crees que vas a cambiar o qué? Ponte a currar, o es que no quieres. No te quejes. Noiz joango zara etxetik. Si no te vas de casa es porque no quieres. Tus liquidacionistas. Estás histérica. Arrête de manger de chocolate. Of merde. Nenaza. Tase, ¿oain neskak ere? ¿Qué te va todo? ¿Qué te parece poco sueldo o qué? Te pago para trabajar. ¿A dónde vas así vestida? Puta. Hasi beharko zea ba zerbaitetan, ala? Histérica. Gordo. No te metas en líos. Mari, chico. No dijo maitxura. Kejika. Bilatzen naizea. Osa, benetan, lan egunero. Exageratuko zea. Gorda. Chiquiri de mierda. Al perro. ¿Cuándo te vas? No te vas de casa es porque no quieres. ¿Cuándo te vas? Jaio nintekeen beste nonbait. Ito nintekeen Mediterraneoa zeharkatu artean, edota ibili eskaparate itxurako kaleetan zehar paseoan. Jaio nintekeen Andaluzian, Galizian, Katalunian. Baina kasualitatez edo kausalitatez Euskal Herrian jaio nintzen. Eta Euskal Herrian jaio nintzen duela 19 urte. Jaio nintekeen duela 42, eta nire gaztaroa borrokaren garai ilunenetan eskutukonetan bizi. Baina ez, 1989an jaio nintzen, Euskal Herrian. Ohiko familia batean jaio nintzen gainera, ama, aita eta ni. Ondoren etorri zen aizpa gaztea, eta horrek ere eragizidan noski. 4 urterekin ama izatera jolasten nintzen eskolako parkean. Jolas horri benetazko pertsona bat erantsi zitzaion. Lehen panpinekin egiten nuena egin nezakeen aizpa txikiarekin. Eta gaur arte, oraindik ere aizpa nagusiaren papera betetzen dabil. Zer eta nola egin behar duen esan, eskatu gabeko 11 aholku eman, eta egiten duen guztia epaitu. Oharkabean hasi nintzen sistemak ezarritako genero rolak bete eta erreproduzitzen. Sistemak onartzen dituen arauen barnean mugitzen. Eta arau hauen artean soilik. Bai, nik ere egin diot barre klaseko gizenenari. Baita betaurrekoak zeramatzanari eta irakaslearen galdera guztiak erantzuteko eskua altxatzen zuenari ere. Batzuetan barre egin didet bai, eta askotan izan naiz barre egiten zietenen konplize. Finean, klasetik haratago, basegolako mantendu beharreko kuadrilla bat. Urteekin ulertu dut ikaskideen urtebetetze eguneko merendolara Aimarrez etortzea preso daukan ama bisitatu behar zuelako.
Urteekin joan naiz kontzientzia hartzen eta ohikoa bihurtu da urtarrileko 2. asteburuan Bilbora joatea. Gogoan dut kuadrillarekin gaztetxera lehen aldiz igo ginenekoa. Txarto begiratuko zigutela uste genuen, eta kalean kartelak jartzen zituzten berdinekin egin genuen topo. Ez genuen asko tardatu auzolanetara agertzen, eta konturatu ginenerako gu ari ginen asanbladako kartela klaseko WhatsApp taldera bidaltzen. Kuadrilla ere bita manatu genuen, tabernetara eta txosnetara joan nahi genuen artean. Borroka armatua ez dut nire azalean bizi izan, ez dut lehergailuen usainik sumatu. Herriko paretetako margoketekin ikasi nuen irakurtzen, eta tabernetako zuri beltzeko argazkiekin zenbatzen. Nire mesederako geroz eta gutxiago zeuden. Kontzientzia dudanetik inorrez da hil historia liburuetan terrorista izendatzen zituzten horien eskutik. Ez dut oroitzen horrelako hildakorik. Baina bai oroitzen dut Inigo Cabacas ertzainen pilotakada batek hil zuela. Eta hau, egunkarietako titularretatik haratago, bortizkeria da, violentzia. Badakit Altsasukoak ere espetxean daudela, eta ateratzen direnerako 36 urte izango dituztela. Eta ulertu dut. Ikasi dut ulertzen. Nire kabuz. Zerk ekarri nauen onaino. Nola heldu naizen, ni onaino. Esan didate, ongi esertzeko. Aurpegi ona jarri eta hitz itxusirik ez esateko. Esan didate, letretako ikasketak aukeratu eta dantzan hasteko. Esan didate, ondo pentsatzeko, koherente izateko eta bihotzari entzuteko. Esan didate, argaltzeko, irribarre egiteko eta mundu guztiarekin atsegina izateko. Esan didate, esanak agindu bilakatu diren arte. Kasoek kontatutako hura, ez dela egia maite dudan herria, ez direla egia Amaiur eta Orreaga. Esan didate, ikasliburu guztiak esku artean hartuta, munduko mapa geografiko guztiak arbelean zintzilikatuta. Nire herria hori baino ez dela, zatikatutako herri bat. Esan didate, etxean ikasitako hizkuntza horretarako erabiltzeko, etxean gurasoekin hitz egiteko. Esan zioten nire aititeri, plazan ikasitako hizkuntzak, plazarako bai, baina ez zuela gelarako balio. Eta esan didate niri orain, ari lehen bezala, gelan ikasitako hizkuntzak ikastolarako bai, baina ez duela plazarako balio. Esan didate, badudala euskaraz hitz egiteko eskubidea, baina elizan kristianoz egiteko. Esan didate, esanak agindu bilakatu diren arte. Esan didate, unibertsitateko gradua eta 2 master egiteko, horrela lana izango nuelakoan. Esan didate ez kexatzeko, nik behintzat enplegua dudalako. Esan didate azkarrago produzitzeko. Esan didate, grebak ez duela ezertarako balio. Esan didate, miseriara kondenatzen gaituzten horiek sortzen dutela aberastasuna. Esan didate, auzo horitatik gehiegi ez ibiltzeko. Esan didate, langabezian nagoela, nire erruz, alperregia naizela. Esan didate, esanak agindu bihurtu diren arte. Nik ere, hitz egin dut erderaz, Baste Asanbladan, bizikidetzaren izenean. Nik ere, entzun dut, herriko jaietako pregoia erderaz, komunikazioaren izenean. Nik ere oiukatu behar izan dut Gazte Asanbladan hobeto entzungo nautenaren itxaropenez. Nire iritziak pisu gutxiago zuelakoan etengabeko justifikazio zurrunbiloan erori ostean. Nik ere justifikatu behar izan dut lagunen aurrean piketea. Nik ere ikusi ditut klasekideak etxera bidean greba egunean.
Nik ere defendatu behar izan ditut lan batzuk lan moduan. Arnasa hartzen dut etxera bidean, soinu arraroren bat entzuten dudan bakoitzean. Begiratu izan dut 11 bider atzera, eta hala ere, hautatu izan dut bide luzeena argi gehiago zegoelakoan. Eta bai, ni ere ailegatu naiz korrika etxera. 11 orduz egiten dut lan, ordu estrekin batera. Gaizki dagoela dakidan arren, burumakur noa etxera, gurasoen etxera. Oraindik ezin dut bertatik alde egin. Egunero lehiatzen dut, beste bi hizkuntza hegemonikorekin. Nik kafea eskatu, eta haiek zer diodan galdetu. Ni erroldatzera joan, eta haiek ez nautela ulertzen erantzun. Ni medikuari euskaraz zuzendu, eta erizainak arraro buruarekin buelta eman. Nik kafea eskatu, eta haserre, kaferik gabe alde egin dut kalera. Nik ere begiratzen diot ispiluari. Kaleko eskaparate bakoitzari. Mugikorraren pantailaren isladari. Euskaraz ikasteko 11 oztopo jartzen dizkidate. Eta lan egiteko. Eta bizitzeko. Gure ama hizkuntza galtzearen errua egotzi didate. 2018an 78 langile eraiak. 8 erailketa matxista. Nola bizi eta ez biziraun? Irunen espainola naiz. Endaian frantsesak gara. Paperek agintzen dute. Noiz iraungitzen da zure nortasun agiria? Jokinen zakia miazkatu dut. Gero, ni miazkatuko ez nahuela dakidan arren. Ez zait sexu anala gustatzen. Badazpada, ez dut probatu. Maialenek hobeto zainduko ninduen. Berlinera egin nuen azken bidaia. Forondako hegaldiak desente merkeago daude. Urkulluk bidali gintuen aberri egitera. Hondartzako argazkia igo dut Instagramera. 300 like jaso ditut. Argazkia ezabatu dut beldurraren beldurrez. Nik ez dut laikik jaso. Lotxaz, inork ikusi aurretik, argazkiak endut Facebooketik. Lanbide heziketako praktiketan ari naiz lanean, formakuntzaren izenean. 10 ordu daramatzat, nire lanarekin zerikusirik ez dutenak egiten. Plantillaren 140 gara ustezko ikasleak. Ez dugu ezer kobratzen. Garaitu gaituztenaren errelatoa saldu digute. Garaitu gaituztenaren errelatoa. Baina hemen baldin bagaude, zerbait egaitik izango da. Zenbatetan bota digute ostiko zatea? Egungo! Gazteak gara! Saldu diguten gezurraren atzean, aspalditik datorren bidea ikusi dugu. Eta bertara batu gara. 3 aldiz apalduak, horregatik batu gara borrokara. Ernai gaude! Aitzina goaz! Berrogei urte oso ongi, zorionak. Oso polita da ikustean nondik gatozen, bai. Baina ez gara nostalgian harrapatuta geldituko. Gazteok 40 urtez, etorkizunari ateak ireki badizkiogu orain ere aurrera begiratzeko idatziko dugu gazte antolakuntza eta borrokaren historia. Gure arkatz, spray eta teklatuekin. Gure garaia da!
Bagoaz gure herri proiektua osatzera. Bagoaz kartzelak ustutzera eta erbestean direnak etxera ekartzera. Bagoaz Euskal Estatu sozialista eta feminista eraikitzera. Atera mengaina bizitzari, erakutsi hortzak etxaiari, eta eki, garaipenera goaz. Euskal Herria irabazteko. Euskal Herria, Euskal Herria irabazteko. Badakizu ezen, gurekin gai dute, gurekin gai dute. Egia merezi duelako, lotu gaitezen independentziari. Independentzia da, daukagun bide bakarra. Mora Euskal Gazteria. Borroka zirkulu bat delako, edozen puntutan hasi, baina sekula bukatzen ez dela. Euskal Herriak bizi nahi duelako, Euskal Herriak izan nahi duelako, borrokatzen dugu. Utzi diguten bide bakarra borrokatzea da. Gazteok gure etorkizuna, gure herriaren etorkizuna borrokatuko dugu. Herri honen belaunaldi berriak. Gure izango delako Euskal Herriaren askatasunean biziko den belaunaldia. Eta guk ere beharko dugulako Euskal Herri hori. Egin dezagun Euskal Gazteria. Euskal Gazteria. Euskal Gazteria. Ez ginelako jaio erresistitzeko, ez da erantzuteko ere, gu irabazteko jaio ginen, eta irabaztera goaz! Irabaztera goaz! Beraz, ekin, eta ekin, gure da eta garaipena. Gora Euskal Gazteria! Ondak ere irabazi arte! Que si nos dejan soñar, no les dejáis dormir. Kaixo gazteak, 40 urte dira, herri honetako gazteriak beste pauso garrantzitsu bat ematea erabaki eta gazteon antolakuntza eta borrokarako tresna sortu zuela. Atzo, gaur bezala, Euskal Herriaren askatasunaren aldeko hautua egiteagaitik sistematikoki jasartuak izan gara gazteak, eta izaten jarraitzen dugu. Antolatuta eta kolektiboki egin behar dugu borroka. Aurrean dugun etsaian asmoak zapusteko guztion indarra beharko dugu. Pentsatu, imaginatu, zer egiteko gai izango ginen, oraintxe bertan, hemen, korpa honetan gauden guztiok, batera eta determinazioz joko bagenu. Urteurren ez urteurren, helburua ez da zer ospatzea. Ez da txera begira zein polita eta borrokalaria izan zen amestu eta nostalgian itotzea ere. Kontrakoa, borroka urteurren bat da, aurrera egiteko urteurrena. Apustu estrategikoan berretsi, eta garaipenaren benaulaldia garela sinistekoa. Herri hau, askatasunena eramango duena. Horretarako, berme bakarra herria izango da. Herria izango gara, gaztea gara. Zelako erronka ez da, eta zergatik ez dugu lortuko. Herriz herri urte luzetan gaztantolakundean ibilitako kideak batu ditugu. Eskale Abertzale barruan ilusioa berpiztu dugu. Turismo basatiaren inguruko eztabaida maigaineratu dugu. Prekarietatearen aurkako borrokaren motore izaten hasi gara. Iraultza feministaren lehen pausoak eman ditugu, ezinezkoa zirudien arren. Orduan, zein da arazoa? Zergatik ezingo dugu urte luzetako borroka gerindakoa jaso eta herri hau askatasunera eraman? Arazo bakarra, herritarrekin batera ez egitea da. Arazo bakarra, ahoa hitz potoloz bete eta besteak baino iraultzaileagoak garela pentsatzea da. Arazo bakarra, nostalgian itotzea da. Arazo bakarra, gu bezala pentsatzen ez dutenak, etsaitzat hartu eta ez konbentzitzea da.
Finean, arazo bakarra kalean ez egotea da. Baina gu, ez gara olakoak, ez gara inoiz esan. Gu, herria gara, eta poliki eta txinaurri lanaz, askapen prozesuan kapitulo berriak idazten gabiltza. Kapitulo hauetan, zoritxarrez, De Miguel, Ibedrola eta Eliza Katolikoaren lagunek ordu txikitan eta indarkeriaz gu baitu eta beste estatu batera entregatzera bidali zituzten zipaioak, PNV-ren txakur leialak. Ez dituzte zuek bezalako gazteak nahi, gu bezalakoak. Ustelkeria argitara eramaten dugulako, autogestioaz herri proiektu handiak sortu ditugulako, prekarietatearen aurrean konformatu ez eta batera ekin diogulako. Euskal Herrian ikasi, lan eta bizi nahi dugulako, eta batez ere oraina eta etorkizuna garelako, eta beraiek aldiz iragana. Oso ondo pas egun hauetan, asko ikasi eta irakatsi, herria eta herritarrak errespetatu, txandetara ondo agertu kabroiak, eta berriz ere, historia egin topagune berezi honetan. Animo hurrengo hauteskundetan, guk jada bozkatu dugu, kartzelak duen abantaia. Animo hurrengo hilabetetako erronkekin, eta beti bezala egin irri eta izan gaiztoak. Guk hemen irri egin dugu abesti bat entzun dugunean, hau esaten duena. Al final, el que más cárcel paga es el funcionario. Animo peña, beti zuzen, makurtu gabe, gora Euskal Gazteria, gora Antxina eta gora Ernai, eutxi gogor eta jotake, zuekin gaude. Aitor Zelaia eta Galder Bernado Darokako espetxetik 2019ko apirilean. Izarren hautsa egun batean, bilakatu zen bizigai. Hautsartatikan uste gabean, noiz bai gina den guernai. Eta horrela bizitzen gera, sortuz ta sortuz gure aukera. Atsedenik hartu gabe, lana eginaz goaz aurrera, kate horretan denok batera, gogor kiloturi gaude. Gu ere zerbait bagera eta gauden tokitik hemendik bertan, zaila gaitezen ikusten, ametxeroak baztertuz bertan, sasi zikinak behingo zerreta, bideon bat aukeratzen. Gu sortu ginen enborberetik, sortuko dira besteak, burruka hortan iraungo duten, zuaitzardaska gazteak. Gu sortu ginen enborberetik, sortuko dira besteak, burruka hortan iraungo duten, zuaitzardaska gazteak.
Gora Euskal Herria askatuta! Berrogei urteren ondotik, hemen gaude, zutik eta bizirik, gazte eta errebelde. Duela berrogei urte, arrazoi nagusi batengatik sortu zuten gazte antolakundea. Gazteok, gazte izate hutsagatik, problematika berezituak bizi ditugu. Hortaz, antolakuntzarako eta borrokarako ere tresna propioak behar ditugu. Gaur, hemen, berrogei urteren ondotik, arrazoi berberak batzen gaitu milaka eta milaka gazte. Gazte antolakuntza eta borrokarako beharrak eta grinak. Lau hamarkada igaro dira bai, eta hainbat belaunaldi. Euskal gazteria beti lehen lerroan. Eztabaidak, akatsak, garaipenak, autokritika eta arrokeriarik gabeko arrotasuna. Errepresioa, elkartasuna, mina eta maitasuna. Transmisioa, ondarea eta borrokaren katebegi ugariak. Eta askapen prozesuari begiratzeko gaur egungo betaurrekoak. Gazte antolakundearen ibilbide oparoan zuen aletxoa ezagri duzuen guziei esker, gaur egungo gazteok etorkizunaren nostalgia izan dezakegu. Behin eta berriro entzuten dugu, jendarte individualista batean bizi garera. Merkatuak, lehiakortasunak eta etekinek agintzen dute hemen. Gaitz larria da bai individualismoarena. Baina aizue, bizitza zer da konprometitzea ezpada. Bizitza zer da proiektu politiko baten alde lerratzea ezpada. Duela berrogei urte, asmatu egin zuten. Izan ere, gazte borroka eta antolakuntza individualismoaren aurkako tresna ezin hobea da. Eta gaur egun ere, humiltasunez diogu, asmatzen ari garera. Konfiantzaz, leialtasunez eta konpromisoz, borrokan sustraitzen den komunitatea gara. Lehenago aipatutako individualismoa zuzenean dago prekaritatearekin lotuta. Gure bizitzak prekarizatu dituzte. Gure eguneroko ogia dira, langabezia, aldi baterako lanaldiak, beltzean kobratutako enplegua, zaintza lan ordaindu gabeak, gurasoen etxetik emantzipatu ezina, miseriazko espektatibak inposatu dizkioten belaunaldia gara, alternatibarik ez dagoela diote, baina gu geu gara alternatiba. Prekarietatearen eta esplotazioaren aurkako borroka pizteko unea da, kolektiboki basakeria hau geratzekoa. Krisi sistemikoaren seme-alabok bizitza kapitalaren gainetik jarriko dugu. Jadanik badira 11 borroka esperientzia Euskal Herrian martxan daudenak, prekarietatearen eta esplotazioaren aurka. Ernaik Euskal Herrian bizi dinamika jarri zuen martxan. Ipar Euskal Herriko gazteek gezazpiaren parean oldartu dinamika. Eta initz dira tokian toki piztu diren borroka eta eragileak. Pentsiodunen eta feministen olatuak ikusi ditugu azken urte eta hilabetetan.
aipatutako borroka guzti horiek batu eta gazte olatu emantzipatzailea altxatzea dagokigu orain. Egunez egun, Euskal Herria balore eraldatzaileen bidez eraikitzen duten gazte eta eraile guziek sekulako ekarpena egiten diote gure herriko askapen prozesuari. Gaztetxeak, neska gazteen taldeak, Euskal Herria euskalduntzea helburu duten dinamikak, etxe bizitza eskubidea defendatzen duten gazteak, zuekin arloz arlo buru jabetza gauzatzen segituko dugu. Benetan diogu, Euskal Herriak duen onena zarete, etorkizuna zuekin irabaziko dugu. Eskuinerantz mugitu nahi dute mundua. Ez dira garai errazak. Ematen du eskuin muturra eta fasismoaren gorakada etenik gabekoak direla. Autoritarismoa gora ari da Europan eta munduan. Hilerri bilakatzen ari dira Europa eta Mediterraneo itsasoa. Gerratik eta miseriatik ihes egiten dutenen hilerri erraldoia. Kapitalismoak eta imperialismoak eskaintza bakarra dute. Esplotazioa, ihesa, heriotza. Borroka kolektiboa dagokigu guri. Elkartasuna herrien arteko xamurtasuna delako, besarkada iraultzaileak egun hauetan munduko hainbat herritatik etorri zareten kide guztioi. Ez gaituzte geldituko. 11 herri borroka bakarra. Ondoan izanen gaituzue. Harrapatuta nahi gaituzte, beldurtuta. Frantses estatua bere aurpegi neoliberal eta nazionalistena erakusten ari zaigu. Zerbitzu militarra berrezarri nahi dute. Euskarako hezkuntza behin eta berriz erasotzen ari dira. Deusestatzen ari dira eskubide zibil eta politiko guztiak. Estatuarekiko atxikimendua ahultzen ari den honetan, burujabetza prozesuak abian jarri behar ditugu Frantziak zapalduriko herrietan. Eta Espainia ez da atzean geratzen. Mozorroz aldatzen ari da estatua. Una grande y libre den Espainia eskaintzen digute alde batetik. Eta bestetik aurrerapen sozialez mozorrotutako Espainia batua. Dena lotuta eta ongi lotuta duen Espainia, herrien autodeterminazioa ukatzen duena. 78ko erregimenak berdin jarrai dezan Espainiar oligarken proiektua. Eta guk argi diogu, geldiezinak gara eta erabakigarriak izatera goaz. Datorren igandean ere, hautesontziak beteko ditugu bozka independentista, ezkertiar, feminista eta antifasistaz. Beteko ditugu EH Bilduren aldeko bozkaz. Bataila bat gehiago dugulako igandean. Ekintza politiko bat gehiago egingo dugulako igandean. Bizitzea posizionatzea delako. Eta Madrilera itzuli nahi ez dugulako. Fasismoaren trikimailurik onena existitzen ez dela sinestea da. Eta Euskal Herrian ere ez gaude joera autoritario eta neoliberal hauetatik salbu. Hemen ere batzuen aberastasuna gure miseria da. Hemen ere badakigu fasistak eta eskuindarrak non dauden eta non egon diren. Esparza, badakigu nork nahi digun Nafarroa lapurtu, nork nahi gaituen desagerrarazi. Kolpez kolpe erregimena botatzen jarraituko dugu. Munilla, emakumeon gorputzak ez dituzue kontrolatuko, milaka deabru gara. PNV, zertan ari zarete? Zertan ari zarete fasisten bizkartzain? Zertan ari zarete antifasisten kontra ertzaintza bidaltzen? Benak, G7ko agintariei alfombra gorriak jartzen ari zarete, Lapurdiko kostaldean militarizatzen, txakurrez betetzen. Diario de Navarra, Diario Vasco, El Correo, komunikabide manipulatzaileak, zuen gezurren gainetik jarraituko dugu Euskal Herria eraikitzen. Navarra suma,
zuek zarete 36ko kuneteroen oinordeko zuzenak. Ciudadanos, ez zarete pasako, ez gaituzue geldituko, ez duzue Euskal Herria geldituko, ez duzue Euskal Gazteria geldituko. Nazkatuta gaude, nazkatuta zuen gezurrez, zuen mespretsuez, zuen debekuez, zuen irainez, utz gaitzazue bakean. Ez lo que hay batean bizitzera kondenatu nahi gaituzte, baina gu egunero altxatuko gara. Ez erresistitzeko, dagokiguna irabazteko baizik. Sistemaren porrota gara, inposatu diguten sistema horren porrota. Borrokatzen jarraituko dugu, kolektiboki borrokatzen. Desagerrarazi nahi gintuzuen, baina gurekin jai duzue. Entzun gaitzazue, entzun ongi, Abascal, Casado, Le Pen, Rivera, Macron, Sánchez, entzun ezazue Urkullu, Esparza, gure herriarekin edozer egin dezakezuela uste duzue, baina ez gaituzue geldituko. Gazteok borrokaren lekukoa hartu dugu. Ezinen duzue olatua gelditu, geldi ezinak garelako. Jasotako kolpe bakoitzeko milaka bulkada! Eta langile sektoren esplotazioa gainditu eta zapalkuntzari gabeko gizarte justua eraikitzea da mugimendu iraultzaile ororen helburua. Baina ez hori bakarrik, bide hori tokian toki eta unean une egingarriak diren proposamenen bidez egitea da militante orok daukan erronka. Duela 50 urte Xabi Etxebarrietak esan bezala, Euskal Herrian klase borrokak nazio askapen forma hartzen duela ulertzen eta berresten dugu gaur ere. Eta zentzu horretan, argi dugu egin dezakegun ekarpenik handiena gaurdanik Euskal Herria eraiki eta Euskal Estatua erdiestea dela. Herri honen askapen borrokak ordea, iturburu anitzeko erreka izan behar du. Eta esperientzia anitzetatik edan behar du horretarako. Borroka feminista, euskararen aldeko borroka, langileon borroka eta beste hainbat uztartuz, eta hoietako bakoitza gaur eta hemen zer den irakurriz. Eta hori guztia egitea guri dagokigu, gazteon garaia delako. Gure garaia da, gazte belaunaldi berri batena. Euskal Herria askearen aldeko borrokari auspo berritu bat emango dion belaunaldiaren garaia da. Gu gara herri honek behar dituen gazte bulkada berri eta sortzaileak. Nostalgiari ihes eginez, iraganetik baliagarri zaiguna gure egin eta sortu berriko tresna berriak sortuko ditugunak, sortzen ari garenak. Askapen prozesua bizi berrituko dugunak gara. Ikuspegi, identitate eta diskurtso berriak herri prozesu batean integratzeko gai izanez. Askapen prozesuari bultzada berri bat emateko garaia da. Horretarako jaio ginen eta egin egingo dugu, ez izan zalantzarik. Baina, azken aldian, beste nahotan entzun behar izan dugu zer garen eta zer ez garen. Eta gaur, guk geuk jarriko dizkiogu izen eta bizenak gure buruari. Gazte konprometitua gara. Bizitzarekiko eta herriarekiko maitasunetik borrokatzen garen gazte konprometituak. Eta oso harro gaude, garenaz eta egiten dugunaz. Gaizki egindakotik ikasiz eta ondo esanetan berretsiz. Kontraesanak garela aitortuz eta horrexek mugiarazten gaituela ulertuz. Oso harro, 60 urtez ezker abertzaleak egindako borrokak ekarri duelako herria honaino. Eta lekuko horri heldu diogulako, hainbeste bidelagunekin batera.
oso harro, egunez egun Euskal Herriaren alde lanean jarraitzen duen mugimendua garelako. Txikitasunetik bai, baina helburu handiak sekula ahaztu gabe. Harro, argi dugulako ezker abertzalearen borrokak eta bultzadak eramango gaituela Euskal Herria askatzera. Eta badakigulako hemen bildu garen Euskal Gazte sozialista, feminista eta independentista garela horretarako giltza, kolektiboan eta eguneroko lanean arituz. Bidean geratu direnak gogoan eta oraindik gatibu dituztenak bihotzean, hamarkada luzeetako determinazio berdinarekin Euskal Herriaren askapen prozesua muturreraino eramateko sortu ginen. Eta egingo dugu, ez edukin zalantzarik, ez dugu etxiko lortu arte. Eta horretarako ez dago errezeta magikorik, lana besterik ez. Konpromisoa eta maitasuna, antolakuntza eta borroka. Egun hauetan, lemoan bildutako jakintza, emozio eta indar guztiak Euskal Herriko ikastetxe, gaztetxe, lantoki eta kaleetara eramango ditugu bihar. Askatasun bulkada gara, leher gaitezen eta eraman dezagun Euskal Herria independentziara. Gora Euskal Herria askatuta!